Txinatarren imperio zaharra. Bideo honekin hasten gara gure ikasgaia ikasten. Lehenik eta behin, Txinaren kokalekua ikasiko dugu. Txina oso lurralde zabala da, iaia 9 milioi kilometro karratu betetzen ditu. 4.000 irla inguru daude bere kostaldean eta Haiman da importanteena hegoaldean. Mendebaldera joaten ez gero, hor aurkitzen dugu bi ibilgu nagusiak. Pendi eta Tarin ibilguak. Eta haien artean, Tarfun eta Tuklamakan depresioak. Hor mendebaldean ere, Tian Shan eta Kunlun mendiak daude. Iparraldean, aurkitzen dugu Mongoliako estepa eta hor Gobi basamortua. Ekialdean, Mantxuria meseta eta Liaodong penintxula. Beherago joanez, Juan ibaia edo ibai horia. Eta hor, bere ertxeetan, Xian, aspaldiko hiri nagusia. Bigarren ibai potatea da, Jantze ibaia edo ibai urdina. Eta hor aurkitzen dugu, Sichuan ibilgua. Oso famatua da bere nekazaritzagatik. Eta hirugarren ibai famatua da, Xi. Mendebalderan joan ez gero berriro, orarkitzen dugu Tibeteko meseta. Tibetean aurkitzen ditugu Himalaiako mendikateak eta Pamir eta Karakorum mendi altuak.